Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur urriak 26, Amaginarreben mundu eguna da. Eta dagoeneko ikusi ditugu beraiei buruzko txiste arkaikoak saretan. Nola esaten da amaginarreba Errusian? Tomateek eta amaginarrebek zertan dute antza? Zertan desberdintzen dira amaginarreba bat eta foka bat? Zenbat pixatu beharko luke amaginarreba batek? Bla, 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 blah. Nazkaduta gaude horrelako txiste matxistak entzuteaz. Nahikoa da. Ez itatu horrelako txisteak egin mesez, 2022 urtean gaude. Berriro ere komentario bat, matxiruloaren autikalat. Bortxaketa bat, zenbat dira gaur, gizarte honek jipoitutako bat. Irainek ere muturreraino karikaturizatu da amaginarrebaren kontzeptua. Edozein bilatzaietan hitza jartzen baduzu, 100 testua agertuko zaizkizu. Eta eguneko 80ean lerroburuak negatiboak izango dira. Amaginarreben eta errainen arteko harremana, betiko gatazka. Nola tratatu zure amaginarreba toksikoa edo amaginarreba gorrotagarriei eskaintzeko abestiak. Familia batasunaren etsai eta gatazka iturri betireko gisa irudikatzera mugatu duen estereotipoa zaharkituta geratu da. Zaharkituta eta sexista da. Aitaginarrebei buruz ez du inork horrelakorik esaten, nahikoa da mesedez. De Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esa bichi, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo. Deja de follarme con los ojos ya de paso cuando paso por la calle. Baina, nondik datorri deia hau? Zergatik gorrotori? Zenbateraino eragin dute fikziozko ikusentzunezkoek iruditegi horretan? Zalantzarik gabe asko telesaile eta pelikulek aurriritzi hori areagotu egin dute. Jane Fonda eta Jennifer Lopezek egindako Monster in Law filmak 100 milioiko diru sarrera lortu zuen. Pelikula hartan, Jane Fondaren pertsonaiak eta bere semearen eskalagunaren arteko pertsonaiak sekulako gatazkak izan zituzten. Gatazkaren puntu gorenean, Fonda Lopez pozointzen saiatu zen. Sex and the City telesailean, Charlotten senarraren amak etzuen neska gaixo apaken uzen. Eta Games of Thrones telesailean Cersei Lannisterren pertsonaiak edo zer gauza egingo luke, bere seme-alabak babesteko amaginarreba arriskutsua izan daitekela erakutsiz. Baina hemen bertan, gure herrian, baditugu horrelako adibideak. Inigo musika mesedez. Ez dakilo goen kalen, lasanaiak bizkarturik daude. Goen kalek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera. Ai, ene Goen kale, gure Maria Luisa maitea. Maria Luisak sekulako liskarrak izan zituen Estefaniarekin, Xavier semearen neskalagunarekin. Sekulako drama izan zen, hasiera batean Estefaniak Maria Luisaren konfiantza bere ganatzea lortu bazuen ere, Maria Luisa konturatu zen bere errainak ezkontzaz kanpoko harremanak zituela Mariorekin, eskrupulurik gabeko gizon batekin. Baina Estefaniak maltzurkeriaz, Xavierri esan zion bere ama erotuta zegoela, eta Maria Luisa psikiatriko batan sartu zuten. Nitaz ari zara agian? Bai, bete-betean asmatu duzu. Eta emagaldua naizela esan duzu? Bai, emagaldua. Edo nahiago baduzu? Puta! Aixu, zuri Kuban jinetera deitzen omen zizuten ba.
zurea bezalako buru gaixo batetik bakarrik irten litezke horrelako irainak, Maria Luisi. Tira, alde bendik. Txorakeria besterik ez dituzu esaten da. Urdoinga zikina. Eta gainera txoriburua. Nola liteke, prakaundilakai urro horrekin aurtun geratu. Hain, eskerrak mito hori apurtzeko ahaleginak egiten dituzten gidoilariak badauden. Eta eskerrak feminismoa existitzen den. Apurtu ditzagun bengoz aurre iritziak eta omendu ditzagun aitzindariak. Gaurko egunez, hiltzen Elizabeth Cady Stanton 1902 urriaren 26an Ameriketako Estatu Batuetako ekintzaile abolizionista eta emakumeen mugimenduko erreferente nabaria izan zen. 48an, 1848an sentimenduen aitorpena aurkeztu zuen Seneca Fallsen garaturiko emakumeen eskubideen aldeko lehenengo batzarrean. Aitorpen hori Ipar Amerikako emakumeen mugimendu antolatuen hasiera bezala onartzen dute askok. Eta gaurko egunez zendu zen Gerti Teresa hori. Austro-Hungariar jatorreko biokimikari estatu batuarra izan zen, medikuntzako Nobel saria irabazi zuen lehen emakumea. Gilikogenoak metabolismoan betetzen zuten eraginkizuna aurkitu zuen. Eta gaurko egunez jaio ziren bi politikari ezagun, batetik Hillary Clinton, Amerikako Estatu Batuetako senataria, lehen dama ohia eta alderdi demokrataren buru izandakoa. Eta bestetik gure Clinton, Laura Mintegi, euskal idazlea, irakaslea eta politikaria. Goizetan izpilu parean harro irrien itean. Goiuri, zu gustu duzu gure abesti ez da egit, pintxatuenen, jarrienen zerrendan hitzetan hau lehenengo hiruen artean egongo dela? Gonbiatu behar ditugu Javier Muguruza eta Idoia Surmendi mokoka beraien nor baino nor. Txiste txarrenek erantzun dituzten. Liburua ala kafea edo hitzetan azken finean gauza beraren inguruan ari gara, hitzen inguruan eta gaur ere hitz egingo dugu, ez? Abesti honen egilearekin. Bai, izan ere abesti honen egilea etorriko da gaurkoan gurera, Idoia Surmendi elkarrizketatuko dugu. Eta Xotil Natke ere gurean izango dugu espazioaren sortza buru jabearen inguruan aritzeko. Eta gure maite duta kontatuko dizkizuegu. Gainera, sekretu batzuk partekatu behar ditugu, Dena prest? Bala behar luke, ze orduare badugu urriak 26 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok, Goreti Oreja Michelena, arratsaldeon. Arratsaldeon guztioi. Onartu behar dizuet, gidoilean Goiuri eta Goreti pilatzen diren hauetan, arazoa dauzkadala ezkerre duzkubi begiratzeko, ze badu, batez ere bisualki go hasten da, eta ja, lan astu egiten naiz. Baina ondo orkestuko ditute. Goiuri Zeizarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pikachu. A ber, Cersei Lannister ederki izaten duzu, eta Goreti eta Goiuri zaiak dira. Gaizki esaten ditu dala, ikusten dudanean, gidoien urrengo hitza Goiurik edo Goretik duela, go ikusi eta alde bat edo bestera begiratzen hasten naiz, nahaztuta. Bale. Zabet arazorik Goiuri eta Goreti esateko. Ja. Eska. Agur. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 428 garrena du eta arratsaldea badu aurrera urriak 26 gu 3 hemen Laister, laugarrena ere gurekin kafe hartzeko moduan izango dugu.
ez dugula euritan tekin loratu naiz Uda berriko lore Goreti oreja Michelena, zein da zure maite dut? Ba, maite dut bat nuen, baina aldatu egingo dut. Epa. Izan ere, abesti hau nire autoko playlistean dut. Eta esango dut, nire gaurko maite duta izango da, maite dudala, playlistak elkarbanatzea lagunekin. Hau da, nik playlist bat sortzen dudanean, lagunei bidaltzen diet, edo, bueno, agian, bi pertsonen arteko bakarri da, eta esaten diet, bueno, sartu nahi dituzuen abestiak. Orduan, playlista entzuten ari zarenean, batean abesti berriak ezagutzen dituzu, eta ez dakit, oso gauza polita iruditzen zait. Eta, eski, ez, ondo. Eta zure maite dut zein da, Goiuri ez eiza arandia? Nik maite dut guilty pleasure kontzeptua. Hitza ez. Jarri dioten hitza ez. Esan nahia ez da ere. Bere baitan gordetzen duen guztia ordea bai. Guilty pleasure izaten da placer erruduna, ez? Zuk gustoko duzun zerbait, baina hori kontsumitzean errua sentitzen duzun ura, hori da guilty pleasure kontzeptua, keneko urtetan, bolo-bolo dabilena. Eta nik esan nahi dut guilty pleasure kontzeptua ez dela existitzen, ze zuri plazera ematen badizu, zergatik sentitu errudun. Iruditzen zait dela oso kontzeptu oso, ez dakite, bada pixkatola kristaua, ez? Eta erruaren kontzeptutik datorrena. Zuko asko dakizu. Bai, asko. Eta plazera azare gehiago, ojo. Baita, ere. Eta orduan, ez zait gustatzen, kontzeptu hori, ze esan nahi digute, hoi da, errudun sentitu behar garela X gauza kontsumitzagatik, eta are gehiago iruditzen zait erabiltzen dela emakumei gustatzen zeizkigun gauzekin bereziki. Ze guilty pleasure bat bada, ez dakit, The Notebook pelikula ikustea, delako pelikula erromantiko eta emakumeentzako pelikula horietako bat, eta hori izan daiteke guilty pleasure, baino ez dakit, Katarrera jutea ikustera Espainia Errusiaren aurka, hori ez da guilty pleasure bat. Edo guilty pleasure bat da Taylor Swiften azkeneko diskoa entzutea, edo Txenoarena, edo Rafaela Carrarena etengabe, baina ez da guilty pleasure bat, ez dakit, entzutea Mikel Laboaren diskoa behin eta berriz 24 orduz egunean. Ez dakit, iruditzen zait erabiltzen dela emakumeentzat egindako, eta kakotxa artean esaten dut, emakumeentzat egindako produktuekin, eta ze horrek areagotzen du beste kontzeptu bat dela emakumeentzako egindako gauzak balio txikigokoak direla eta kalitate gutxiago dutela. Beraz, guilty pleasure, guilty horren aurkanago, baina placer txiki horien alde. Wow, iriki duzu meloi bat, Bai. Bai, nik ustemen asko dagoela ez da idatzeko. Baina ez zaude ados. Neurri batean bai. Ui. Beste bat, uste dut guilty pleasure ere jaiotzen dela nola da hitza, esango dut. Ba ez dut esango igual, Ba ez duzu esango? Ez duzu esango ez? Ez. Zea. Ez, badirudi ez. Norbere buruarekin norberak dituen kontraesan oie izena jarri eta nolabait, guilty pleasure bada, eta punto. Uzet, hortik ere badagoela. Egia da, guilty pleasure kontzeptu emakumeentzat, askoz gehiago erabiltzen dela gizonezkoentzat baino. Bai. Eta ados nago esan duzun bestearekin, baino. Baina, zergatik ezin daiteke izan zerbait hau gustoko dut eta punto? Zergatik ezin daiteke izan... Zuk zeuk eta zure kontzientziak markatzen duelako hori horrek errodun sentitzen. Gizarteak markatzen duelako. Gizarteak markatzen du pornoa ikusteagatik errodun sentitzea, ez? Baina badakizu ez garela hortazari. Izango litzateke gehiago... Kontua da gizonezko batek. Goenkale ikusten dut, eta goenkale gustatzen zait, eta zergatik ezin dugu esan horrela, eta agian esan behar duzu, bai, goenkale, baina ikusten dut pixkat ironiatik, ez? En plan, distantzia moral batetik ikusten dut, eta edo aztertzeko, edo naufragoak telesaia, programa ikusten dut, baino barre egiteko, Osea, ez gustatzen zaidalako. Zergatik ezin duzu esan,
gustatzen balin bazaizu, begira gustatzen zait, nere egunerokotasunean pixka bat ies egiten laguntzen dit programa txoro bat ikusteak, eta gizarteak ez zuen hartzen hori. Ez zuk zure muga etikoengatik, nik uste dut gizarteak ezarritako zerbait dela. Ez ezin zaizu hau gustatu, ze hau produktu hau mierda bada. Ustet, zuk zeuk ere onartzen dezula, gizartearen presio horri men egitea du ez, zuk programa txuria ipatu duzu, aztertu beharko litzateke programa benetan txuria den, edo zure moralitatearekin talkan dagoen. Zuk abeslari matxista bat entzuten baduzu ez, edo pornoa konsumitzen badut nik, edo uste dut hor garbi daukagula badagoela talka moral bat, gure eredu onartu eta horretan autoinposatuekin. Behin eta berriz etikoki eztabaidagarriak diren gauzak aipatzen. Bai. Nik aipatzen dut adibidez, badudalako zalantzan naufragoa etikoki eztabaidagarria den. Goenkale hartu. Edo Taylor Swift. Bueno, Goenkale gaur egungo ikuspegitik aztertuta moralki oso eztabaidagarria litzatekeela uste dut. Bai. Uste dut deno gaudela hortan gauz. Goenkaleko 28 urte ditu. Bueno, betikoa da, eta iragana baitu ote dezakegun gaurtik ez. Eta batzutan epaitzen ditugu iragan batzuk, eta beste batzuk ez. Hor ere bauzkagu gure Bai. kontrasanak. Bai, nik zuria baldin bada, ulertzen ez esaten dezun. Bai. Baina kasu askotan guilty pleasure moralki eztabaidagarria den gauzekin erabiltzen da. Baina nik uste gehien bat ez, Nik uste gehien bat dela produktu... Nago generoarekin zerikusia aukera. Generoarekin zerikusia du, eta gainea izaten da, produktu txoro entretenitzeko soilik sortu diren produktuekin erabiltzen da. Eta iruditzen zait, soilik entretenitzea badu helburu, ja baztertu egiten dela eta moralki hor distantzia bat sortu nahi dela, eta horregatik, nik ikusten dut hau, baino ironiatik, ez? Edo ikusten dut hau, baino aztertzeko edo barre egiteko, edo en plan, jendeari nola gustatzen zaion hau, ez? Agian, zuri gustatu behar zaizu soilik entretenitzea helburu duen pelikula edo telesail bat, eta ez errudun sentitu horregatik? Ados nago, baina erabilera oker horren errua externalizatzearekin enago oso ados. Uste dut autokonplazientzia puntua dagoela hor, eta hori zen leheno bilatzen nuen hitza. 5 minutu berandago, topatu dut. Agertu da. Bai, eta zergatik deitzen dizu guilty pleasure programa txuri bat ikusteari, ez? Ez erabili, hor dago asuntoa, eta badakit bai gizartearen eta generoaren presioa, baina, utzi zaiogun moralki eztabaidagarriak ez diren kontsumoi errua ezartzeari. Ez alda hori nik esan dutena nire maite dutean. Baina zeinek ezartzen du presio hori? Neurri handi batean guk geuk egiten dugula. Gure burua zuritzeko ez besteon aurrean ere. Zergatik sentitzen duzu behar hori? Nik ez dut behar handirik sentitzen, egia esan. Hala! Sartu. Baina maite dut esan behar dut. Sartu kuña bat, ez dut zure maite dut entzun nahi. Fuera, aio. Entzule, nire maite duta oso laburra da. Ez dut bat ere maite aparkatzerakoan aurrekoari iratzekoari danba eman da aparkatzen duen jendea. Eta hemen gure labartegi parean egunero bizpairu adibide ikusten ditugu. Gainera, ulertuko nuke, hola justu aparkatu behar duzun horitako batean. Baina, metro aurretik, metro atzetik, danba, nire guilty pleasure da hori ikustea. Niko nartu behar dut horietako naizela, Danba? Danba ez, baina, bere zailtasunak ditu kalean aparkatzeak eta gehiago jendea badago alboan eta... Osondo gortia zerrudun sentitu. Etxera bialdezakegu goreti? Ez. Baina, eski badu abestelari. Bale. Bale goreti, agur. Agur goreti hori jamitzelena. Agur. Bihar arte, programa asti besterik horrela egiten du lan honek. Bai, Nik ere nahi nuke. Aizue, gonbidatu zinez interesgarriak ditugu zuekin urrengo 2 ordua beki igarotzeko, beraz, gelditu hor, hemen, bigarren kafean, naiz erratian. Keep calm and bigarren kafea. Espazioan mugitzen gara, espazioak kontsumitzen dugu, eta baita espazio okupatu ere.
Batzutan espazio horrekin dugun harremanaz gehiegi jabetu gabe ere. Bagara, espazio okupatzeko moduan ere izaki politikoak, baina espazio horren beraren inguruko hausnarketa ez dugu beti behar bezala edo behar adina egiten. Kristalezko hiri bat eskaini didate. Espazio onartu ohi dugu maiz, kudea ezina, erabaki ezina eta kaso aseptikoa bailitzan. Bere biziko eragina du, eta askotan gehien okupatzen dugun espazioa erabakitako eremu fisikoa, baina nork erabakitakoa. Nork produzitzen du espazioa. Nola? Zergatik? Gizarte bezala alduntzeko prozesuen artean, badago ezpairik gabe erronketako bat gure hirigintzarena, gure espazioena, gure espazioarena. Eta hain zuzen ere honen guztiaren eta askoz gehiagoren inguruan hausnartzeko bidea emango zigula pentsatu genuen, ertzetik erdira Zaldibiako herrian, gauzatzen ari diren prozesu parte hartzaileak. Ez da edonolako prozesua. Mamitsua, landua, fase ezberdinetan, disiplina ezberdinak elkarlanean jarri dituena. Jakintzaren kolektibizaziotik abiatu zuten prozesua eta gu ere, horretan saiatuko gara gure gorko gonbidatuaren jakintza eta esperientzia kolektibizatzen entzulearekin. Zorretan ginen Xotil Natkerekin, Isurkeko Arkitektura Fakultateko irakasle eta ikerlaria da bera, eta handik Goierrira begira jarri ditu dozenaka arkitektura aditu, ikasle eta bestelako disiplinetako adituak. Baina esan dut zorra genuela, hain zuzen ere, aurreko batean, bideodeiez aritu ginelako berarekin, gure lehen denboraldian, eta ez genion ez kafea eta ez da nahikoa denbora eskaini. Eta hori konpontzera gatoz, aurrez aurre eta nahikoa espazio eskaintzeko asmoz. Xotil Natke, arratsaldean eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko, bai. Kafea eskaini dizugu, hori ukatu egin duzu, espazioa bintzat eskainiko dizugu eta denborare bai. Bai, kafea, ukatu egin dut aurretik bat hartu etelako egia esan, eta, naiz, benetan kafea behar duen pertsona bat, urduritasun aldetik amintzat. Aipatu dugu, prozesuan inguruko hainbat zertzela da aipatu ditugu, baina askoz erpin gehiago ere baditu. Alduntzeari dagokionez bere biziko garrantzia duelako, baina alduntze hori kokatzen delako, ez? Espazioaren testu inguru horretan, hirigintzaren testu inguru horretan, eta esperientzia honek, gauza asko erakutsi dizkizue, 3 fasetan banatuta dagoela esan dezakegu, baina goazen abia puntura eta goazen niri oso polita iruditu zaite gaur goizean azalpenak ulertu nahian zurekin harremanetan, jakintzaren kolektibizazioa aipatu duzuenean, ez? Ahalduntzeak hori baduelako oinarrian, ahalduntzeko jakituria bat behar du izan, ahalduntze prozesuetan parte hartuko duenak, eta hortik abiatu zenuten hain zuzen ere, jendearekin elkarbanatuz, kaso, hainoikoa eta ingure jakiturian ez dagoen hirigintzaren eta espazioaren kudeaketaren inguruko jakintza hori, ez? Bai, nik uste, gu dakagun aukera, edo nik dakaten aukera baita pertsonalki, zorte handikoa naiz, irakaslea naiz unibertsitate batean, eta prozesu bat unibertsitate batekin batera hartzean, seguraski daukagun denboraren aukera horrek, hau da, prozesu baten diru, salneurri eta olako elementuak barneratzen ez direnean, dakagun aukera da, prozesu baten oinarria eta faseak askoze sakonago irakurtzea. Eta parte hartzeaz ulertzen dugunok, eta baita ere parte hartzean egon diren guztiek askotan sentitu izango zuten, beti ere galdeketa bati erantzun behar zaiola, baino oinarri edo gai batzutaz hitz egiteko aukerarik ez dagoela, ez? Eta orduan, ertzetik erdira prozesu honetan hasiera-hasieratik ulertu gendun, gu aditu bezala ulertzen baitin bagera ere, egunerokotasuna espazioan jendeak egiten dutela, eta badagola hor esperientzia eta jakituria bat, jende guztiak duena eta gurekin ere konpartitu behar duena, ez? Eta bestaletikan nola ez, guk dakiguna beraiekin konpartitzeko. Eta orduan, edozein parte hartze prozesu martxen hasi aurretik gu genekan aukera zan, goazen bazu oinarri bat jartzea, goazen bazu eztabaidatzea eta gai batzuetaz hitz egitea, abia puntua zein den ulertu alizateko. Hau guztia ulertu alizateko ere egingo duguna da lurrera jetxi. Dagoeneko entzulea hariko da, hemen ari zarete, kearen inguruan, ez, bagoaz, hemen gauza zehatz bat dago jokoan, eta hemen gauza zehatz baten inguruko osnarketa egin da, zuzen ere, Zaldibiako herriko plazaren
diseinu urbanistikoa esango dugu, nolakoa egin nahi zuen herriak, hor udaletxearen berrikuntza bat, horren ondorioz plazaren irudi edo itxura berria eta funtzionaltasuna, estetika, erabilera, norena da plaza, norentzat, hori guztia jarri nahi zen jokoan, horregatik diot, Xotil, zehatza dela, ez kara ontzaren gauerdiko estuletan hemen, plaza hau herriak erabili behar du eta nolakoa behar du izan, ez? Hemen egia esan faktorez berdinak nahastu dira egoera apropos bat martxan jarri alizateko. Egoera apropos bat plazaratu zitzaigun, Zaldibian, hain zuzen ere, aurretikan egin zien parte hartze prozesu ezberdinetan, diputazio bere garaian, aztikarrek egin zuen beste bat, eta hortxe, zegoen aukera, udaletxe zaharra zena eraberritzeko, egia esan beharrazun, edo agian udaletxe zaharra zen eraikina eraitsi, kulturetxarekin batera, eta berri bat, kokapen berri baten jartzeko. Jende asko hartu zu prozesu horretan parte, eta emaitza hain zuzen ere izan zen, udaletxe berri bat behartzela beste kokaleku batean, eta plazaren ertze batean, diseinu berri batekin, prozesu batekin zen, lizitazio bat, eta guztia. Baino, guztia pandemian zehar burutu da, eta guk, aditu bezala, egunerokotasunean planoekin, irudimentxotan, espazioa irakurtzen dugunok, pixka bagenik ze gertatuko zen, espazio zeharo aldatuko zela, baino gertatu behar izan da, eraikin berria, jendeak ere ikusteko, plaza zeharo ezberdina da, ez? Zobea zokerragoa, ezberdina da, eta beraz... Ezin dugu berdin okupatu, eskara berdin bizi. Hori da, eskala ez da berdina, presentzia, kalearen presentzia, hau da, eta ibilgailuen presentzia beste bada, mugitzeko erak ezberdina dira, jendea ikusteko erak ezberdina, terrazan egoerak, hau da, asko aldatzen da, gaina udara honetan, eguzkia joduneran asko nabaritu da, itzala gerizpe falta bat egon dela, temperaturak eta bar, hau da, egoera proposa da, horren inguruan ez bakarrik diagnostiko bat egiteko, baizik eta diseinatzeko errealitatea behar duen, momentu honetan beharrezkoa den toki batean. Eta honetarako, egia esan barra dago, Zaldibiko udalak, hasiera-hasieratik prestutasun aurkeztu zuela, ez? Pandemia garaian, ni Zaldibiarra izanik, bururatu zitzaidan prozesua eramateko aukera bat izan zitekela, eta plazaratu nun, benetan izenak esaten duen era politenean, udaletxean eta fase ezberdinak eroitze egin dugun bezala, baino aurrera eramanik esan ez, egia esan, herriko plaza herriaren muina da, herriaren birika da, espazio publikoaren gune nagusiena da, eta urte askotarako zerbait diseinatzeko garaian ondo osnartu, tentuz egin barra da, eta zergatik ez alden energia gehien bertan barneratu. Eta fase horiek martxan jarritzen dituzten, abia puntu bezala, esan da bezala, jakintzaren kolektibizazio hori eginda, alegia. Hemen parte hartu behar balin badugu, jakin behar dugu zerbait, erabaki behar dugu honen inguruan. Eta hor, nahaztu zen ituzten, hainbat herri ekimen, gizabanako eta bestelakoak. Pixkana, hasierako lehenengo hitzaldia izan zen zer da espazio publikoa. Zei jendeak egia esan ere ez daki zer da espazio publikoa, eta galdetzeako oso kuriosoa da. Zei jendeak esatu, oinezko tokia, parkeren bat, herriko plaza argi eta garbi izaten da, baina ez dugu lertzen askotan, erreka bera ere espazio publikoa dela, errepidea bera ere espazio publikoa dela, ez? Eta momentu horretan esateko nik zeren inguruan eztabaidatu eta erabaki dezakedan espazio publikoa maila instituzional batean, nirea ere badeneran, badakatela bertaz, hitz egiteko, osnartzeko eta zergatik ez erabakitzeko aukera, ez? Askotan erabiltzen dugun adibide bada, zenbat denbora pasatzen dugun gure etxean diseinatzen, etxeko kolorea pentsatzen, ze sofa jarri bar, ze sukalde mota eta bar, eta ze denbora gutxi espazio publikoren diseinuaren inguruan. Uste dugulako horrekin zerikusirik ez dakagula, ez? Eta kanpoko goiko batzuk askotan hausnartu eta erabakiko dutela. Eta beraz, denboraz jokatu gendun, hau izango zen, 2020-2021 garaian, da esan gendun plangintza bat jarri gendun, 2023ko ekaina arte. Eta bertan, 3 fase, eta lehenengo fasea, bai edo bai beharrezkoa ikusten genduna, izan zen jakintzaren kolektibizazioa. Hemen herrian, herri eta auzo guztietan bezala, asko daki jendeak, bizi guztian bizi izan du da, eta plaza diseinatzeko momentu eta garaian, jakintza hori elkarbanatu eta jaso beharrak dago. Eta bertan, arkitektura, hainbat kooperatiba, hartu zen dituzten bai espazio publikoa, baina baita zaintza ardatz, herri hezitzaileak, gizarte osasunaren inguruko hitzaldiak,
oso zabale izan zen aipatutako lehenengo fase hori. Bai, ez dakit. Hasieran, segura eski zabalegia zirudien, ez? Baina proiektua planteatzen junginan edozein momentuan erantzuten ziguten guztiek ilusioz eta indarrez erantzuten zigun, ez? Lehen kasua, justu jakitzaren kolektibizazio hau hitzaldi ezberdinetan banatu genuen, hilabete ezberdinetan, hasi genuen aurreko urteko, aurtengo otsailean, denbora ere galtzen ari naiz, aurtengo otsailean, eta Irati Mogoionek eman zuen lehenengo gaiaz, eta zentzan zaintzaren inguruan, azken finean pandemian asko hitz egin baldin bagendun, zaintzaren elementuaz izan zen, ez? Eta orduan, bagenekiun udalerri ezberdinetan zaintzaren azpiegiturak, eztabaidak eta politikak aurrera ematen nahi zianak, baina guk arkitekto bezala ikusten gendun espazioen inguruan ere zaintza elementuaz hitz egin behar dagoela eta eztabaidatu behar dagoela. Nolakoa dira zaintzen gaituzten herriak, ez itxura dute. Eta beraz, jakintzaren kolektibizazio hau banatu gendun gai ezberdinetan. Otsailean izan zen zaintzaren inguruko hausnarketa, martxoko egitarauak aprobetxatuz hirigintza, espazioa eta feminismoa izan ginuzten ardatz. Apirilean herri hezitzaileak izan ginuzten gai nagusi bezala, maiatzean osasuna eta gizartea, zer da gizarte osasuntsu bat, eta ekainean herri burujaben inguruko hausnarketa guzti hau, benetan oinarri sendo bat izateko ondoren etorriko zian fasei heldu ahal izateko. Eta bigarren fase hura ere heldu zen udaka ikastaroetan, azelako, mailako adituak bildu zen ituzten, baina baita azelako energia sortu zen, ze adituak bakarrik ez, arkitektura ikasleak, ero kontatuko diguzu, ikasle horiekin zaldiben izandako esperientzia, baina Miramar Jauregira bagoaz, han bildu zen ituzten, tartean Jule Goikoetxea, Antxe Zaida Musi bera, Jakobo Cayetano, Maidar López, maila handiko artistak eta oso maila handiko adituak oso disiplina ezberdinetakoak. Bai, azken finean, ardatz ezberdin ditu, erpin ezberdin ditu proiektu prozesu guzti honek, egia esan zaila ezatna barnebiltzea, baina puntu garrantzitsuenetako bat bada, disiplina ezberdina barnebiltzea. Askotan antropologia izaten da gertuen izaten duguna, soziologia ere bai, baina bada puntu bat, filosofia ere beharrezkoa dela, espazioaren produkzioaren inguruan hitz egiten dugunean, hau Lefebreren gaietako bat izan zen, 70. hamarkadan, horri heltzen ari ginen baita, eta zergatik ez Jule Goikoetxea bezalako pertsona bat hitzaldi bat ematea baita ere, etorri zen kanpoko 40 ikasleek ikusteko hemen dagoen indarra eta dagoen posizionamentu hori ez. Eta azken finean artean nola ez, sorkuntzaz ari garelako, Maider López berak ere, bere artearen bitartez espazio publikoaren okupazioaren inguruan, oso lan interesgarriak egiten ditu, benetan zalantza jartze gaituztenak gure egunerokotasunaren nola burutzen dugun. Bada lehen aipatu didazun, mikrotik kanpo aipatu didazun kontzeptu bat, uste dut Jole Goikoetxeak berak ekarri zuena, eta nik gaurko zure aurkezpenean baliatu dudana, da la producción del espacio, edo espazioaren produkzioa. Eta asko eman ditu osnartzeko, ze honen inguruan aritu izan gara, atzo eran egun Anelizei gurean izan zen, eta arekin eta kanpotiarrekin irigintza feministaren, filosofiaren, erpin hauetan guztietan ibili gara, baina bapatean konturatu nahiz, espazioa sortu egiten da. Ia espazio guztia gainera, ez dakite sortu gabeko espaziorik badagoen, gure basoetara begirare, basoak ere sortu ditugu. Gehienak zoritxarrez ez dira baso naturalak dagoeneko, hor dauzkagun gaitzak, bestelako zuaitzekin, liberalismo tarteko, eta barez. Eta espazio sortu egiten da, eta sorkuntza hortatik abiatuta ere uste dut oso hausnarketa interesgarriak agertuko zirelaz. Interesgarriak eta arriskutsuak. Hemen beti ere sistema barneratu beharra dakago. Gaztelera esaten da la naturaleza crea. El ser humano nosotros producimos, ez? Eta sentido horretan, nik uste espazioaren produkzioa bisio ezkertiar batetikan urte askotan, ez dakit esan ignoratu, pixka baztertu egin dugula, eta ez dugula benetan ze garrantzi duen ulertu nahi izan agian, ez? Hor daude, guk heltzen dizkiogun liburu eta idatziak 60-garren hamarkadakoa dira, hau da, 78ko mugimenduak, Henri Lefebvre, David Harvey, ez da ezer berria, ez da errueda berri inventatzen ari garela. Baina bai konturatzen gara, espazioaren produkzioak eta espazioaren kudeaketak sistema kapitalista hontan garrantzi oso berezia duela. Seguraski azken urteetan, gure herrietan, gure auzoetan,
Donosti izango da adibiderik garrantzitsuena, etxe bizitzaz hitz egiten gunean, terrazen okupazioa espazio publikoan hitz egiten gunean, azpiegituretaz hitz egiten gunean, lurralde antolamentuaz hitz egiten dugunean, espazioaren kudeaketak badula zer esana, eta espazio nola kudeatzen den gure gizartean islada baduela, ez? Eta beraz, nola produzitzen den horretaz ere hausnartu beharko genukela, eta era berean, saiatu beharko ginekela aztertzen nork produzitzen duen, eta ze interesen menpe produzitzen den espazio guzti hori, ez? Eta beraz, azken finean proiektu honen erroa nahi balin bada, edo doktoretza tesiaren helburuetariko bat bada, espazio produkzio burujabe bat sortzea, edo behintzat sistema horren menpe 100% ez dagoen bat. Aurrekoan denboraria begeratu ginen, eta gaur aurrik usten ari naiz denboraz ere justuariko garela, baina tira, bigarren fase horretan ere urrengo pauso bat egontzen, aipatu dugu, adituak, hausnarketak eta bestelakoak izan zirela Miramarren, baina Innsbrucketik ikasle kopuru bat, uste 40 ikasle izan zirela, bertara etorri eta ondoren akanpatu egin zuten, Zaldibien, eta hor eman zen ziurrenik egiteko zegoen horren inguruan, plaza horren inguruan, eta herritarrekin harreman horretan momenturik ederrenetakoa, ez? Niko batzen naiz bere garaian Zaldibin gazetu pagun egontzenean egin egunkarian jartzezun Zaldibia kapital rebelde. Titularra zen. Eta argazki bat hendik hor dakat, eta egia esan zuzenan horri gogoratu nion. Zei, akanpalekua toki berdinan zegoen, Zaldibiko lagun batek, ezagun batek utzi zigun zelaia neuk moztu behar izan horreko egunean, eta ondoko baserrikoak lagundu ninun zelaia garbitzen, eta benetan akanpatuta egon zian. Esan beharra dago, gaia planteatu gendunean unibertsitatean, Innsbruckeko unibertsitatean, gehienez 20 ikasle bakarrik etorri zitatekela, eta apuntatu zian 50 gora. Azkenean 40 izan ziren, herrian planteatu genuen egoera zein zen, eta herriak izugarri erantzun zuen. Eguraldi ekaeragarri ona egin zuen, eta herriko plaza, esaten genduen, arkitektura espektakulo bilatu zen, zediken egunero ari zian bertan azpiegitura batzu diseinatzen eta eraikitzen, eta herriko plaza arkitektura lantegi bihurtu zen aste osoz. Ze ona. Han egon ziren, agurra ere unkigarri izan zen, arkitekturatik eta ez dakit, plaza baten eraldaketatik, ez da gutxi, baina plaza baten eraldaketatik asko zaratagoko loturak ere sortu zirenan herrian. Nik uste garrantzitsua izan zela alde guztietarako, ez? Askotan arkitektook jartzen gaituzte bulego baten barruan, seguraski ala gaudelako, ez? Beste batzuk unibertsitatean sartuak, esaten dela bezala pixkat, como la Torre de Babel, aterara ere ez gela egiten, eta herritarrentzako oso garrantzitsua izan zen ikustea, arkitektura ikasleak badaudela presentzia erakusteko nahi horrekin, eta ikasleentzako. Azken finean gu irakasle bezala eta tesiaren beste ardatzetako bat dela nola sartu gizarte pentsaera, gizarte problematika, prozesuak, eta zer esana fakultatetan ikasleentzako izan zen benetan irautza bat. Ikustea herrian beraiek lanean ari denan jendea nola gerturatzen den, nola ongietorri bat egite zaien txalaparta, dantzari, bertso, nola patata tortilla lehiaketa bat antolatzen den, nola kontzertuak ekartzen diren, nola goizero gosaria prestatzen zaizkien, afaria prestatzen zaizkien, 40 ikasle guztioiei biziko esperientzia bat egin zaie, ez? Eta azken finean arkitekturak espazio diseinatzeko, espazio sortzeko momentuan gizartearentzat ari garenan ulertzea eta benetan abaritzea egiten dena islada baduela, horrek ez du preziorik. Eta olako prozesuak, olako proiektuak eta olako ideiak fakultatetan eta eskoletan gehiago barneratzea garrantzitsua izango litzateke. Hori segituan galdetuko dizut, baina lehenago 3. fasearen inguruan, ze badatoz bueltan, azaroaren erdialdean, hemendik aste pare batera izango dira, 18 bat ikasle bueltan, beste fase bat otsailean eta ekainean azken fase hori. Nolakoak izango dira azken fase honetako topaketa hauek? Pentsatzen duten aia zehaztapenetan eramateko. Hori da. Azken finean, parte hartze prozesuan Zaldibin izango duen sortea izan da beti indartsu erantzun izan diala. Aurreko plazaren inguruko diagnostiko plazara izeneko prozesuan iritikat kooperatibak eramantzun eta txosten izugarri garrantzitsua dakagu eskuartean, bai gazte, ume, heldu, mugimendu feministarekin eta abar egindakoa, baina askotan parte hartze prozesuak hortan gertatzen dira txosten batean. Guk lortu nahi duguna da benetan diseinu fasera eramatea,
parte hartze guzti hori albaldin bada zerbait eraikitzea ere bai, eta guzti hau ikaslekin batera. Eta zuk esan bezala, ikasle guzti hauek esaten alatake datoze berriz ere, esperientzia izan ondoren, eta hirugarren fase eta seguraski garrantzitsuenean murgildu gara orain urrian. Eta lehen aldiz etorriko dira azaroren 14tik 19ra, ondoren taldearen beste erdia etorriko da otsaiaren bukaera aldean diseinatzen ari direna benetan gizartearekin parte hartzeko eta ikusteko nondik nora jo eta benetan, esperimentu hau horrela eramateko eta azken puntua edo azken momentuan alkarrekin lanean egon ahal izateko eta benetan diseinuaren azken azpimarraketa egiteko, ekainean etorriko dira 3 astez, San Juan bitartean. Hori guztia kaso jarraitzeko aukera izango dugu, naiz eta, bideo deiez edo modu laburragoan izan fase hauen inguruko xetasunak izateko, baina azken galdera egin nizuke, Xotil, ez dakit bada hirigintzaren deklibe orokorraren sentsazio bat, batez ere gure hirietan, baina baita herrietan ere, eta ez dakit esperientzia honek kontzientziaren bat esnatu duen, sentitzen ote duzuen egiten ari zareten honek beste norbaitengan, beste prozesu batzutan, beste herri batzutan izango ote duen Nabari dugu, izan genuen sortea eta bidelagun baditugu udalbiltzako kideak, azken finean, askotan, gora jo partez, gure aldamenera begiratzen dugunean, inguruko herriek ere eskatzen dutelako lako hausnarketa bat, ez? Sortea izan genuen bigarren fasean, hau da, udako ikastaroak izan ziren azken egunean, etorri ziela Usurbil, Hernani eta Segurako alkateak eta Estitxu Zaldibiko alkaterekin, herriko plazan zaintzaren inguruko hitzaldiak eman zituztela, ez? Eta prozesua planteatu gendunean, nabaritu zen horrelako beharra Euskal Herrian. Esan beharra dago parte hartzearen gizarte dinamiken aukera bat unibertsitate batentzako Euskal Herrian bezala Europan gutxi dagola. Eta beraz, horri heldu beharko litzaiokela, ze benetan adibide besterik ez da, ez? Zenbat ikasle etortzen dian kanpotik olako prozesuetan parte hartzeko, politia izango litzeteke hemen ere olako dinamikak indar gehiagokin hartuko bagenitu. Eta beraz, olako proiektu bat nik uste dut, bai dela gorakoek pixkat ikusi ahal izateko hortikan ikerketa lan batek ere ze fruitu atera ditzaken, udalerriek ze fruitu atera ditzaketen, gizarte eragilek ere ze aukera dakaten, eta azken finen maila akademiko batean o edukazional batean ere fakultate batentzako ze balore duen. Eta beraz, gonbitea edozein momentutan Zaldibira gertuatzeko, arkitektura eskoletako edozein irakasle, baina baita ere udalerritako momentu honetan martxan aurrera ematen ari den proiektuak erakusteko eta behintzat elkartzeko, prozesu bukatzen denean agian beste herri batean ere animatuko gara zerbait aurrera ematen. Patata tortilla lehiak eta egitera eta hirigintza birpentsatzera eta beste eredu batzuetatik heltzea. Xotil Natke, esandakoa, fase berri horietan ere harremanetan izango gara eta tira, egia esan gerora izango dugu Zaldibira eskapatu eta bertako plaza nola bizi daiteken sentitu eta ikusteko aukera. Plazerra izango da. Esker mila, eskerrik asko zure bisitagatik eta laster arte. Zuei. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. Eguzkiak urtzen du goia, gailurretako lurra, uarkada jausten ibarra, geldi gaitza den oldarra. Inigo. Esan. Hasi da? Ze hasi da. Ja, final aurrekoen fasea. Amatxo maitia. Bai. Ez esan nahi du bertsuak datozela Bigarren kafera, berriro jarraitzen dutela. Jarraitzen dutela. Ze guk hasieratik heldu genean bertsori txapelketari ez beste batzuk bezala finalean hasten direla. Ez. Guk hasieratik. Vale. Zabalik, besoak eta eskuak gorririk ikustez. Entzuleak pentsatuko din, jogoritzezkio bertsuak interesatzen, kontua nik goiuri horrela jartzen denean, esaten dio dara baietz guztiariz, ikusten dute bestela geokomeriak. Orduan, azalduko dizuegu pixka bat
ze gertatuko den orain. Ze agian. Gertatuko den orain final erdien fase honetan. Hori da. Nola funtzionatzen du honek? Ze aizu. Bere misterioa du, hemen estatistikak eta matematikariak eta astrologoak eta dena jarri behar ditugu hemen lanean, Astrologoak. Astrologoak, ez astronomoak. Se. Capricornio, Final aurreko fase honek, Inigo, entzunadi, 2 itzuli izango ditu. 4 final aurreko izango dira lehenengo fasean, eta 3 bigarren bueltan. 2 saioetako puntuazioak gehitu egingo dira, baina lehen itzulian puntu gutxien lortu duten 6 bertsolariek bigarren itzulian kantatzeko aukera galdu egingo dute. Ados, beraz lehenengo 4 bertso saio horietan lehenengo itzuli osatuko da, Barida. eta hor 6 bertsolari kanpoan geratuko dira dagoeneko bigarren fase hori jokatzeko. Hori da, bai. 2017an finalean finalistak izan zirenez gero, Igor Elortzak eta Aitor Sarriegik bazuten final aurrekoetan zuzenean kantatzeko txartela, baina txapelketan parte hartzeari uko egin diote biek ala biek. Beraz, badakizu Inigo, hau oso bitxia da, dagoeneko badakigu finalean, aurreko finalean kantatu ez zuten 2 bertsolarik parte hartuko dutela. Ze izan ere hor 2 utxune daude. Orduan beraz, gutxienez 2 aurpegi berri. Finalak 2 nobedade izango ditu, gutxienez. Gutxienez. Eta hori oso interesgarria da. Vale. Nahiko ondo ulertzen ari nahi zazu. Ondo ulertzen ari zara? Nahiko rex. Vale. Hemen gertatzen dena da, asteburuan hasi zelaia final aurrekoen lehenengo fase hau, eta bueno, dagoeneko puntuazio batzuk badakizkigula, baina klaro, noski nola aurrera jarrituko duen orain urrengo bertsoaldiekin ez dakigu. Bada bertsolariren bat pentsatuz, behar dut, ni baino okerrago 6 bertsolari aritze. Hori egin, egongo da norbait budu edo horrelako zerbait egiten. Pentsatuko du, adibidez, urrengo larun batean, Donibane Garazin bertsoaldia egongo da. Eta parte hartuko dute honek eta honek. Egin dezatela gaizki, ze puntuekin hemen bestela larri xamar ibiliko naiz, baina tira, beraz, ez dakigu momentuz zer gertatuko den, eta nork egingo duen aurrera, eta norkez badakigu, adibidez, larun batean, Elizondoko Baztan pilotalekoan, Alaia Martin izan zela denetan nagusi, 729,5 punturekin. Zer iruditzen zaizu Inigo? Bera lasai dagoela dagoeneko. Alaia, nahiko lasai dago. Budu egin beharrik ez duela. Ez du budurik egin behar, ze final aurrekoen bigarren fase ontara zuzenean igaroko da. Irabazi egin duelako. Eta txukun aritu zen Alaia, eta egia esan hemendik esan behar dugu, bueno, merezi zuela irabaztea, ze haze saio dotorea, denek egin zuten sekulako saioa. Entzun diot norbaiti iruditu zaiola, saioak etzuela horrela eztanda egin, ez hasieran, ez bukaeran, ez zegoela horrela, pum, batzuetan gertatzen da, ez? Bertso saio batzuetan lertu egiten da frontoia, lertu egiten dira bertsolariak, energia hori nabari da. Eta ez zitzaiola iruditu hori gertatu zenik Elizondon. Baina, ni ez dakit nire irizpideak oso lausoak diren, edo gertatzen den, zen niri beti iruditzen zait, estanda dagoela, bai hasi agurreko bertsoetatik, eta bai ganbarako laneraino. Eta ganbarako lana aipatzen dut delako garrantzitsuena. Izan ere, Elizondokoari helduko diogu gaurkoan, eta ganbarako lanaren gaia izan zen, esku hartu dizu, eta indartsuago sentituko zara. Eta honintzen beintarena aukeratu dugu entzuteko oso interesgarri izan baitzen. Eskutik heldu eta bidean, pizkat beldurtuta nago, azken aldian begiratzen dit, klaseko batek arraro. Mutilek talde bat egin zuten, ta hor da biltza luzaro, sentitzen dira denak batera, gu baino indartsuago. Naiz ta hobeto sentitzen aizen,
mai ondoan badago, beraiengatik urruti askoz, hobeto nengoke klaro. Gainera amak esaten duen, esaldiarekin akabo, helduala bihurtzen dira, askoz ere gizonago. Da jarraitzen du, honintzen behitak. Mai ausarta da esaten dit, benga honintza aurrera, gaurretzaizkizu atrebituko, berriz lodia deitzera. Baina eskua ez dutzen diot, ta egiten dut atzera, nire barruan lertzen dira, dardara guztiak zera. Agertzen zaizkit munstro guztiak, pati orduan batera, begiratzen dut behiak trenari, bezala nire ertzera. Egunen baten lasai sartuko, banaiz nire klasera. Jende gehiago sartu da bila, Maita nire taldera. Gai asko landu zituen honintzak ganbarako lan honetan, 8 urteko ume bat izatea zer den, bulina, baina batez ere, lodifobia eta aizpatasuna. Zer da lodifobia? Lodifobia pertsona lodiek pairatzen duten egiturazko indarkeria da. Eta zein da honen arazo nagusia? Non nahiko zapalkuntza bat dela, espazio guztiak hartzen dituela. Pertsonak izenek, eguneko 24 orduetan, asteko 7 egunetan, pairatzen dute lodifobia. Etxean, kalean, medikuarenean, lanean. Lodi izatea ezin da ezkutatu. Nik ezin ditut egun batean 10 kilo etxean utzi eta lanera etorri, edo 30 kilo etxean utzi eta medikuaren gana joan. Eta gainera, beste arazo bat daukagu hemen. Inorrezela gaizki sentitzen, beste pertsona bat lodia dagoela pentsatzen duenean edo esaten duenean. Izan ere, osasunaren kontzeptua daukagu hemen, eta osasunaren kontzeptu arriskutsua. Ze, bai, erakutsi egote, lodi egotea ez dela osasuntsua, eta orduan berazuk pentsatzen baldin baduzu, zure ondokoa lodi dagoela, pentsatu ezakezu, bai, baino kezkatik egiten dut. Bere osasunak kezkatzen nau, eta beraz pertsona ona naiz, bai, lodia deitu diot, baino kezkatik izan da. Beraz naiz gaizki esantituko. Hori bai guilty pleasure bat, inoa. Eta arazoa ez da, errudun sentitzea. Arazoa da horrek plazerra matea. Hori da, eta hortxe hementxe dago gakoa eta hementxe dago dena. Osasunaren aitzakipean edo zer gauza egiteko pres gaudela, eta osasuna ez dakit, hori ere zalantzan jarri beharko genuke, ze pertsona bat osasuntxua denala ez jakiteko pixuari dagokionez, gorputz masa indizea erabiltzen dugu. Eta nik gaur kontatu nahi nizuen, ze agian jende askok ez daki, nondik datorren gorputz masa indizea. Jakin dezazuela, 19. mendeko erdialdean, Lambert Adolf Jacques Quetelet izeneko belgikar bat zegoela. Bera zen matematikaria, zen astrologoa, zen estatistikaria, baina ez zen ez medikoa, ez biologoa, ez da osasuna ditua ere. Hala ere, batez besteko gizona nolakoa zen jakin nahi zuen, hau da, l'homogen frantsesez. Ta berak zioen batez besteko gizon bat balego, hori hartu genezakela perfekzio motatzat, ez? Eta, proportzio horietatik at dagoena, deformazioa edo eritasun edo monstruokeria izango litzatekeela. Orduan, Quetelet indizea sortu zuen, pixu altuera erlazioa zuen kalkulo bat erabiliz. Eta pertsona edo gizon ideala sortu zuen.
Nolako datuak bildu zituen hori lortzeko? Frantziako eta Eskoziako armadako zenbait soldaduren datuak bildu zituen. Hau da, gizonak, helduak, zuriak eta europarrak. Datu horien artean pixua eta altura zeuden eta beraz sortu zuen gaur egun ezagutzen dugun gorputz masa indize hori, baina entzun duzen bezala oinarritzat soilik hartu zituen gizonak, txuriak eta europarrak, eta horrek ere arazo bat sortzen du edo sortu beharko luke. Horrela, gorputz masaren indizea mediku prestakuntzarik eta pertsonen osasuna egoera sailkatzeko formula bat sortzeko asmorik gabeko estadista batek asmatu zuen. Are gehiago, formula hori ahaztuta geratu zen, eta urte asko geroago 20. mendean, aseguru etxeek kontzeptu hori bereganatu zuten. Tresna erraz eta azkar bat nahi zuten pazienteak katalogatzeko eta bakoitzari kuota bat edo bete esleitzeko. Bakizu ez da, zu gaixo balin bazaude edo gaixotasun bat balin badaukazu, seguruak, diruaren arabera hor muga batzuk jartzen ditu. Labur bildu dezagun, duela 160 urte inguru, Belgikan gizon zuri batek, osasunean interesik ez zuenak, urte batzuk geroago osasun adituek pertsona bat tratatu edo aseguratu erabakitzeko hartu zuten proportzioa asmatu zuen. Eta hori erabiltzen jarraitzen dugu. Eta horri aurre egitea oso zaila da, eta honintzak erakutsi digu zein den aukera bakarra. Aizpatasuna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaldeko 5:50 segundu besterik ez dira, baina guk segituan salto egin behar dugu Naiz Irratiaren erredakziora. Bertan Egoi Belategi lankidea dugu, eta ari eskatuko diogu, hain zuzen ere, azken ordukoaren berri ematea. Egoi Belategi, arratsaldeon. Arratsaldeko 5:01. Azken ordukoa energia arlotik datorkigu, baina ekonomiarekin bat eginez, herritarrek krisi energetikoaren ondorioak pairatzen dituzten bitartean, Iberdrolak etekin izugarriak dituela kritikatu duelako EH Bildu. Azaroan egingo duten Euskal Herrirako Energia Estrategia Konferentziaren aurkezpenean jakitera eman du koalizioko parlamentari Mikel Oterok 3.104 milioi euroko irabaziak izan dituela Iberdrolak 2022ko lehen 9 hilabeteetan. Lehendabiziko mezua Iberdrolarekin lotua dago, jakingo duzuen bezala gaur aurkeztu ditu Iberdrola taldeak aurkeztu ditu emaitzak 2022ko lehendabiziko 9 hilabetekoak, eta jakingo duzuen bezala iragarri dituzte 3.104 milioi euroko irabaziak mozkinak izan dituztela. Energia arloko enpresak gizarte osoaren bideragarritasunari eragiten dion testuinguru honetan beraz, enpreson etekinak mugatzeko esku hartze publikoa ezinbesteko ikusten du EH Bilduk. Horregatik diogu beste behin esaten dugu, energia sektorean esku hartze bat eman behar dela, botere publikoek eskua sartu behar dute, irabazi itzelezko hauek eta eskandaluzko hauei muga bat jartzeko, kotoa jartzeko. Noraino sartu behar da eskua? Oso simplea, guztiok dugun energia modu arrazoizko, prezio arrazoizko batean eskuratzeko eskubidea bermatu arte. Hain zuzen ere, horraino sartu behar da eskua. Bestalde, duela minutu batzuk jaso dugun albistea, gerratik ihes egindako 5.927 errefuxiatu ukrainarrek jaso dutela behin-behineko babesa Hego Euskal Herrian Espainiar Estatuko Barne Ministerioaren arabera. Lurraldeka 3.889 babes eskari tramitatu dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta beste 1.538 Nafarroan. Migrazioa aipatuta esan behar migratzaileentzako garai zailak etorriko direla Erresuma Batuan, Risisunak egindako azken iragarpena ikusita. Agintaldiko bigarren egunean erabaki oso polemikoa hartu duelako lehen ministro berriak mail bat bere helbide pertsonaletik bidaltzagatik dimisio eman eta astebetera Suela Braverman berrezarri du barne ministro gisa. Bravermanena zen hain zuzen ere irregularki heldu diren migratzaileak Ruandara bidaltzeko plana. Arratsaldeko 6etan, xehetasun gehiago emango dizkizugu gai honen eta bestelako batzuen inguruan, arratsaldeko 5:03 trafiko zuzendaritzak dio gutxituz doazela autopilaketak Bilbon AP8an duela pare bat ordu izandako istripuaren ondorioz gainerakoan lasaitasuna nagusi. Konexioa itzultzen diogu bigarren kafeari eta esan bezala informazio gehiago 6etatik aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz Irratia.
Eskerrik asko Goi Belategiri, arratsaldeko 5 eta 4 minutu eta bigarren kafean aurrera egin behar dugu. Hain zuzen ere, urrengo gonbidatuarekin bigarren kafea hartzeko. Dena esango dizuet, kafearen gonbidapena ere ukatu egin du. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Xuxurlak entzuten dira neskatoaren gelan gauez. Atea ireki da aita. Argia pizteko dio alabak mesedez. Monstrago herriro ala aita galdez. Ia gaurko egunez izan zen urriaren 28 batean, izan zen gurean. Artean, diskorik ez eskuartean, behintzat disko bat eskuartean, uler daitekeen bezala, kutsatan gordeta dagoeneko ale fisiko haiek ziurrenik bazeudelako, edo ez dakigu. 2 urte igaro dira orduz geroztik, urte terdiluze, akaso denbora bizipenetan nortzen bada askoz luzeago ilun eta abar kaleratu zuenetik. Argi asko eman dion lana izan da, lan asko eman dion lana ere bai, eta kaso iluntasunak eta abar luze bat ere izan dituen sorkuntza. Horregatik gaur ez da akaso diskoari buruz hitz egiteko eguna. Hitz egin genuen iraganean, oraindik existitzen ezen disko batetaz, eta gaur saio honek Idoia Asurmendirekin duen harreman garaizkanpoko honi jarraipena emanez, diskoaren ajeaz hitz egingo dugu, bere bizitzan, ariman eta gorputzean izan duen eraginez. Beti ere protagonistak ondo baderitzo. Idoia Asurmendi, arratsaldeon, ondo iruditzen zaizu? Arratsaldeon, bai aurrera. Ez dute gehiegi maite, galdera honekin entrevista bat hastea, baina esan dudanez entrevista ere bazela, berezi xamarra, zer modu zaude? Ba ondo, oso lasai, urduri bebai, aspaldi ez dutela elkarrezketarik aukitzen, baina zuekin eroso, momentuz. Bueno, espero dugu mantentzea erosotasun hau. Aipatu dugu diskonek argi asko eman dizula, eta iluntasunak akaso ere bai. Ajea aipatu dut nik, akaso sormen prozesu guztiek uzten dute ajea, baina ziurrenik 2020eko urri hartan, duela 2 urte gurean izan zinenean, espero gabeko ajea. Utzi du diskonek, ez? Bai. Gainera, uste dut, oin hasi nazela apur bat atzera begiratzen. Uste dut, danok orokorrien, bizi garela holan ritmo frenetiko baten, eta nire kasuan holan izen da azken 2 urte honetan. Eta geratu arte naz guztiz konstiente izen bizi izen duten danaz, eta bueno, boin banabil apur bat pasaudan dana berriz burure ekarten eta etxeko sofatik dana gogoratzen eta disfrutetan. Azkar gertatu ziren gauzak, pentsa, diskoa otsailaren 19 batean kaleratu... Ez, apirilako 23. Apirilako 23, ez da gitatan hundik atero da hori. Otsaien aulkiokoa. Sei hilabetetxo gurekin eginako entrevista hartatik diskora, baina segituan agertzen hasi ziren kontzertuak eta bazegoen bira bat, ez dakit, ziurrenik euskal musika gintzen, gutxitan gertatu den bezala, oraindik agertu gabeko disko batekin ari zineten lan asko aurrik usten, eta pentsatzen dut hori izan zela, akaso hilabete hauetan, urte hauetan bizitako lehenengo amilde egitxo, ez? Bai, ez aukegulako inungo espektatibarik eta bapatien
jentien erantzuna izen zala guztiz desberdinez, ez gen espero, eta hori, diskue esku hartien aukibarik ondikon, plaza ezberdinek betetzen, eta bueno, artista bezala lehengo esperientzia horrek bizitzen. Garai hartan entzun genuen eta asko aipatu zuten kontzeptu bat eta kontzeptu horri buruz galdetu nahi nizun, eta da Euskal Promesa berria edo la promesa baska. Nola bizi daiteke horren zamarekin? Pentsatzen dut jendeak positiboki esango duela, ez? Euskal Promesa berria da, baina gian pertsonarentzat eta artistarentzat oso pisutsua izan daiteke hori. Bai, ez jat sekule gustau termino hori, eta askotan erabili zen da. Esaten dozune, guztiz positibue da, baina bueno, azkenien sama bat da, itzen da unik espektatiba batzuk besortzie proiektuen inguruen, gentien inguruen, nik be espektatiba pertsonal batzuk be esartzen dutzen nire buruei, eta hori batzutan arriskutsue da. Bueno, azkenien zure ritmora zoi esenien eta inungo espektatibarik edo inungo sama barik, gauzak errez hau itzen diela pentsetan dut nik. Eta horren kezka hori, esan duzu guain ari zarela atzera begire eta guain ari zarela disfrutatzen, baina egian sufritzen ere bai. Bai, behitxu, nik oin etorri naz autobusien liburu bat irakurten, eta nik ez dukule latinemun institutuen, baina justo liburu hau hasten da, esaldi bateaz esaten dauela, recordar en latín quiere decir recordis, que significa volver a pasar por el corazón. Eta nabil apur bat, hortan, uste dote biernela olako atxeden bat, ez? Benetan sinisteko indogun dana, gure musikan oraino heldudan, ni noraino helduna zen, eta benetan hortan pentsetako, eta emozio danak berriz bizitzeko, bai onak, bai txarrak, eta beti etorkizunera begire bebai, hainbeste gustau ez jaten gauza horrek hobetzeko. Aipatu duzu azken hilabete hauetan ezinegona, ustez gauze txarrek sortzen digutela, baina gauza honek ere ezinegona sor dezaketela, ez? Eta kasu hori bai izan da, ikasitako zerbait gertatutakoa ona izan da ere, barruan zurrunbiloa, ezinegona, beldurra. Bai, eta hori uste dut izen dela prozesu hontan ikasi duten gauzetako bat, ez? Nire buruei iztie bebai txarto sentitzen nire bizitza profesionala edo, esateko modu bat da, baina bai, bizitza profesionala ondo joen da, ez? Eta hau ez dugu ulertzen eta uste dut ez dela erakusten, baina askotan pentsetan dugu txarto sentitzeko zure entorno dana txarto egon bidala eta zure bizitza txarto joen bidala, eta ezken nire kasuen adibidez, dana izen da marabila bat, oso sortedune sentitzen naz, eta artista mordo bat dau munduen, eta danek ez daukie nik aukidoten aukera hau, dana oso ondo joen da, kontzertuek, jirak eta proiektu danak, baina nik aukidot momentu txarrak bai, azkenien, emozio txarrak eta onak gestionetan jakin bidiez, askotan, igual enfoketan gabakarrik emozio txarretan, ez? Eta, adibidez, kontzertu oste baten, nik ikusten dutenien jentetan egon dela nire kantak kantetan, momentuen sentitzen duten emozio guztiz positibue da, baina gero nire etxera joeten nazenien eta bakarrik nahuenien, astenaz guzti hortan pentsetan, eta, ostras, igual emozio positibo horrek be niri generetan dauztez beste emozio igual negatibo hauek. Eta askotan, hori, ez du ulertzen, txarto sentiruteko zure entorno dana txarto joan bidala, ez? Eta igual joen aldala superrondo. Horre, inoiz sentsazio horren inguruan osnartu da, esango nuke Margolaria dokumentalean, Oier Arantzabalik, Mikel Urdangarinekin lanean, eta heltzen diotela ez, kontzertu ostearen utxune horri, baina zu kontatzen duzunak ez du hainbeste, akaso bai utxune hortatik, baina gehiago
emozioiek sortzen duten igual arduratik, ez? Hainbeste jende ikustea zure kantatzen, unkigarria da, eta liberean horrek ardura moduko bat ere igual sortzen du gorputzean. Bai, da bertigo antzeko bat. Ez tozuleko ulertzen, niretako hau dana berri izen da. Pentsetan dut nik, mendik hilabatzutara, kontzertu bat emuten dotenien, eta ikusten dotenien jente horrek lan erantzuten dauela desberdin bizikot. Zer, ja dauket esperientzia hau dana, bi urtetako esperientzia hau, eta ustot hortarako balixo izen doztela. Aurrerantzien, sensazio horrek hobeto kudeatzeko, baina egiz da niri adibidez euforia horrek min asko injustela. Aspalditik Eta hori landu egin behar da. Dena landu behar den bezalaxe eta lanketa emozionalen inguruan. Zorionez azken urte hauetan, azken garaitan gehiago hitz egiten du emozioen inguruan. Pentsa bigarren kafean Dona Pellaniz Nieto adituarekin edo emozioterapeutarekin iaia astero aritzen ginen, orain ezain bestetan, baina hilabetean behin edo etortzen da. Baina oraindik bada ez, arraroa dirudien zerbait, eta batez ere, zu diozuna ez, arrakastatik emozioak kudeatu behar hori badirudi, ez emozio positiboen kudeaketari ez digula enbeste toki egin gure imaginarioan edo. Bai, emozioak kudeatu eta emozioak bizi, ez? Nik ikesi dut, postasune sentitzen duten bezala eta postasunaz disfrutetan duten bezala, tristuraz be disfrutetie, eta hori sentitzi, hori bizitzi, emozioak onak diez, tatara bidiez, sentiru bidiez. Horrek sorkuntzarekin zer ikusi izan du? Ez dut gaia erabat aldatu nahi, baina imagina dezaket, bi urtuen bueltan Idoia Asurmendi ibili dela kantak sortzen. Bai, baina egizezan oindala gutxi hasinaz kantak sortzen. Oinarte egonaz bukle hortan sartute, kontzertue jirak estresa alde batetik bestera, ritmo hortan sartute egonaz eta ez dotzet itxibez nire buruei sortzeko espazio hori. Uste dut, berriz esaten dut, biharnelako geratu eta benetan bizitako danai leku emun, biharnen hori, eta oin ja emundotzet bere lekue, eta oin hasinaz sortzen, oin hasinaz zerrezana badauketelako, eta nire zerrezan hori atarateko modue abestizek sortzie dalako. Geldialdi hori, aurreratu zenuten, irailean azken kontzertua, orain bada, bihar, horre, pixkate, giratik kanpo bonus track modu batean bezala geratu den bimeko kontzertu hori, baina tira zer sentitzen du, sortzaileak horrelako prozesu baten ostean, utxune honen aurrean, zuri jotzeak estresa sortu dizu, zuri jotzeak beldur batzuk sortu dizkizu, ez dakit hau beste amildegi bat den, edo erabat behartzen nuen atxeden aldia eta ondo hartu duzun. Behitxu, momentuz ez dut faltan bota kontzertuek emutie. Ze nik ezten nabil eta ez nagontara bakarrik. Orduen naizta itxidotzeten kontzertuek emutiei, nik badaukete nire karrera hor pendiente hondikon. Eta aurreko urtiek izen die, lokura bat egon nazelako kontzertuek emuten eta aurrengo egunien klasien azterketa bat itzen. Orduen oin behintzete daukete karrerai gehiago dediketako tartie eta goguek, eta orduen ondikon ez dut sentiru amildegi hori. Ailegauko da, suposatzen dute botako tela faltan laster, baina, sortze prozesuaz be gozatzen, beste modu batera, lasai xau. Jimmy Jazz, Antxoki Zarra, Herriko Plazak, Bartzelona, Victoria Eugenia, Bilboko Kafe Antzokia, Madrid, Zaragoza, denetarako aukera eman dute urte hauek. Ez dakit, bazenituen hor mitoak bidean eta mitoren bat erausteko aukera izan duzu, edo dena etorri da eta dena joan zara barneratzen akaso hausnarketarako denbora gehiagirik gabe, ez dakit. Egize da, bizizen dutela bide hontan emundako pauso bakoitza, izango basan bezala, inoiz emungonen pausorik haundixena, orduen, batien ninguen orkestakin kanta bat grabetan eta niretak hori izan amets bat. Gero
esaztien abenduen egongo nintzela nire referente izendako artista askokin oholtza partekatzen, eta hori pasau aurretik, ja nenbilen Victoria Eugeniako data izten, orduen izenda apur bat, oso ona, egonaz dana disfrutetan topera, baina horrek bertigue bemuten dau, ez dakizu zer etorriko dan, eta etorriko dan hori izango dan haundixaue, noiz amaituko dan, ala ez, eta, bueno, hori zaie izen da, baina, bueno. Gaur bueltan iraganeko piano zar batera ekarri zaitu. Bai. Idoiak bi kantu egingo ditu gure pianoan, eta lehenengo eskatu egingo digu, baina ez dakite ze kantu izango den lehenengo hori, Idoia. Nik ez dakit, bez, ondik. Hitzetan igual, ez? Hau, zerbait aurreratu genion, zalantza badaukagu, eta esan ezingo dugu zalantza hori erabat argitu, ez dagoelako sistemarik hau neurtzeko. Baino hitzetan izango da, eta lehen saio hasien esan dugu, bigarren kafearen abesti entzunen artean top 2, top 2, top bat, hor nun bait? Bai. Epatu du, Javier Muguruzaren liburua da kafearekin lehian, eta ze paradogikoa liburu eta kafearen artean hitzak izatea protagonista. Bueno, hitzetan pianoan entzuteko aukera asko ere ez ziren egongo, ez da? Ez. Uste dut lehenengoz. Aizu, gu privilegiatuak sentitzen gara, eta tartetxo hartuko dugu segituan kamera hori konpondu behar dugulako, lasei goiuri, ikusi zaitu torpegian. Baina, tira, gure oiko jingelonekin egingo du bidea pianoraino Idoia Azurmendik. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, elkarrizketa berezi xamarra, Idoia Azurmendiren eskuetan eta gure piano zaharrean, hitzetan, argiak itzaliko ditugu, mikroak ireki, kamarak grabatzen dauzkagu, eta nahi duzunean, Idoia. Goizetan izpilu parean harro irri egitean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan karminezko espainetan txiste txarrenek erantzun dituzten aurpegietan, serioenetan, erantzukizuna ere diren erantzunetan. Angela Davisen hitzetan, Maialen Lujan Bioren azken puntuetan, zenaren irrintzietan ahots korden kontzientzietan. Berriz esan ez dezaten ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Zilegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, zenaren irrintzietan etaren ondoren goetan
Sozialen lujan bi horen azken puntuetan, zilegi diren beldurretan, gure amonaren eskutuko haienetan, Maurizia zenaren irrintzietan, etaren ondorengoetan, Maurizia zenaren irrintzietan, gure ahoz botatakoetan, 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 botatakoetan. Ba, hause oparia, hause entzun berri duzuena, eta dagoeneko hainbat mezu ere, ba, jaso ditugu gure laborategian gertatu berri den gauza ederronekin. Idoia Surmendizua zure entrevista egunera bueltan, ze galdera gehiago egingo dizkizugu segituan, baina ez zertan hasi aurretik eskerrik asko, ze benetan oso polita da gertatu den hau. Uste dute oso berezia, guretzat behintzat, eta hainbat entzulerentzat, kantu hau pianoan entzutea. Niretako bai izan da berezixe. Oraintxe hainbat mezu jasotzen ari ginela esan dizuet, tartean, esan ezineko Janire Arantzaek idatzi dit, esan, zuen bigarren kafeko pianoi, eskuminak eta besarka ondiban nire partez Idoiari aspaldi naizela egon beakin. Bueltan, beretako. Janire Arantzabe, zuretzat bueltan, entzuten ari zara. Ez polita, bestio. Oso polita izan da. Bueno, lasai entzule, gaur saioa bukatzerako igoko dugu gure sareetara, eta izango duzu entzun gai. Egia esan privilegio gantzen gaitu Idoia Surmendik, ze diskura atera eta etzegoenean ere, hemen izan genuen, zeintzen, lokanta batez? Aulkijokoa, gure pianoan. Eta inor oraindik entzun ez ezakenean gu bagenituen bere zuzeneko grabaziak hemen. Hori ondikon ez hauen kaleratute, ez? Kanta hori ez, hau urriaren 28 batean izan zen, horretik esan dut iaia gaurko egunez, bi urte egingo ditu etzi, eta pirilera arte, ezagit, kantua bera lehenago kaleratute zen, otsailean, lau hilabete lehenago bigarren kafean, eta esango nuke, bigarren kafeko lehen bideo biraletako izan zela, edo akaso lehenengoa. Milaka ikustaldi zituen segituen. Bueno, Janire Arantzabeak idatzi dugu besarkadat bidaliz, eta uste dut, horrek aitzak eman dizakegula euskal musikagintzako aizpatasunaren inguruan ere hitz egiteko. Ze inoiz aitortu duzu, zuke izan dituzula, ez? Bide horretan, bide lagun izan direnak, esango nuke Janirek berak ere sentitu dituela horrelakoak, eta badagoela, energia bat, euskal emakume musikagileen artean oso polita dena, ez? Bai, eta gainera uste dut gero ez da gehiago saretzen gabizela. Nik beti esaten dut, hori izan dela musikan industrian opari haundizenetariko bat. Ez nela espero eta aukindotela suerte hori. Oso saretute egoteko eta jente ona aukidot albuen artista asko, emakumiek horrein artien, bai. Ze ona, hoi entzutea, ze bestelakoak ere entzun izan ditugu, ez direla gertatzen baizik eta jendeak uste duela, ziur sekulako inbidia dagoela beraien artean, eta seguro elkar gorrotatzen dutela, eta lengo urtean hemen honek abestu zuen, eta urten beste honek abestuko du, eta seguro super enemies direla eta entzutea ez benetan badagoela sare bat eta badagoela izpatasun bat, bada horrelakoak esaten dituztenei horpegian zaplasteko bat ematea bezala. Gainera jente askok pentsetan dago hori. Uste dut, gure gizartien, hori argi ikusten da, eta hori jentiek eruten dago musikara bebai, ez? Ez dakit, kompetentzia hori, edo ez dakit. Bai, eta gainera... Esango nuke hemen generotik ere badagoela, ez? Hori esan barron, hori gertatzen da, ze nik ez dut inoiz entzun. Seguro, Mikel Urdangarin eta Rafa Rueda beti aserre daudela beraien artean, edo... Nesken kontra, ez? Bai, patriarkatuaren diskurso bat, ez? Eta ez dakit zein, eta
Baino neskekin bai, eske seguro, Olatz, Salvador eta Idoia eta Izaro eta Janire eta Esti Marquez, seguro, ez dakit, elkar kritikatzen ibiltzen direla eta ez, tio, eta zergatik esaten da hori emakumeengatik eta gizonengatik ez. Ja, bai, hori... Eskerrak badauzkagun horrelakoak gertatzen direnean bigarren kafeko baliabide erresa dela hitzetan jartzea. Abestia jartzen dugu, eta ja pixkat hobeto sentitzen gara. Aizpatasuna literalki aztertuko bagenu ere emango liguke Idoiaren bidea non kokatuz, bearekin ere bideo honetan elkarbanatu dituzu, oso momentu bereziak eta politak. Bai. Bea gainera Londresen bizi da, nire aiztan hausixena da, musikan beti izen da nire referentie, esango neuke, txikitatik, beraz izan musikan oso gazte. Uste dut nik, aukidotela bidie errezau berak zabaldu zauelako apur bat musikan bide nire etxien. Etxean piano bat egotea berarduratzen edo gurasoenetik bazetorren ja? Behitxu, pianue bea beti izen da abeslarixe. Pianua soin hasi da, baina... Ni hasi nintzen pianuaz, baina kantuen beti danik, abes batzetan beti danik. Gurasuek ez die musikarisek, baina beti pini izen dozkue musika mordo bat etxien, eta... Beraz, pianoa zure konkista izan zen. Bai, guztiz. Eta konkista latza izaten da. Ez dakit etxe guztietan, niko goandun nire etxean piano bat sartzea ikaragarrezko borroka izan zala, eta astetan egindako borroka. Claro, gainera, imaginau, bea... instrumentu abstrakto bateaz, ahotza dala, erreza eruteko, erreza etxera sartzeko, goxo entzuteko, eta bapatien ni pianuaz dala, kriston trastue, mueblie mugitu bierda pianue sartzeko, ez dakizer. Baina gero begira zen momentu goxoak, ze polita. Dudari gana. Gurasoak aipatu ditugu eta galdetu nahi nizun, ze aurrekoan ez dut izenik esango, baino euskal aktore batek esan zidan, ze pertsona honek jaso zuen horrelako gorroto mezu bat, edo jarraitzaileekin eduki zuen horrela momentu itxusi bat, eta kontatzen zidan bere aitak oso gaizki pasa zuela, berak baino okerrago. Bere aitak mezu horiek ikustean ez, bere alabaren aurkako mezu horiek ikustean asko zokerrago eraman zutela guzti hori, zure gurasoak zemuz bizi izan dute fama, bapateko edo, azken urteko fama hau. Ondikon ez die hoitzen. Bilurraz, eta adibidez, gero sare sozialen mundu beurendako ez da pesagune. Orduen horreke itzen daue eurek begotie inseguro guzti horreaz, baina mantentzen die lasai. Eta niri lasaitasun hori transmitiruten duztie, eta uste dute horregaitxik niben hauela nahiko tranquil eta hankak lurrien aldan einien. Aipatu ditugu bat emakume zuri inguruan, aizpa, aipatu dugu, ez da aipatu dugu Izaro, edo, ulertzen zen, Izaro ere hortzegoela, eta, arke hainbat entzatire egitako bidea ere, horregon da, eta zuk inoiz aitortu duzu, Izaro zure gana bildu eta bere laguntza eskaini zizula, Olatzekin ere harreman, Olatz Salvadorrekin ere oso harreman ona duzula. Baina ipatu dituzun pertsonen artean, eta ez da emakume bat, baina babesare eman dizuna, entzuten ari garen orkestra honen konponketak egin dituen pertsona. Cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en las... Fernando Velázquezekin ere harremana izan da, berezia. Bai, gainera gaztetxo hauen itzenien, nik urenen izen orkestako zuzendari. Ara? Eta gogoratzen dut, amak erregala usuztela batuta bat, eta goten nintzela etxien Fernando Velázquezen obrak zuzentzen, orkesta imaginario bat. Ze ona. Bai, eta gero izen zen pasada bat, ez, bera ezagutzie gertuti gainera, eta esperientzia hau berekin bizitzie. Hore bada bide bat jorratzeko, emakumezko orkesta zuzendarien beste ere ez dauzkagu Euskal Herrian. Burua atozkit Inmasara, Ane Legarreta, badira gehiago, baina ez hainbeste. Ja, bai. Eta izatearekin ametxe egiten dutenak ere zira hainbeste izango. Ja.
Bueno, eta zoritxarrez, eta hori ere beste atera gutziko dugu, ametsoiek egin eta bidean ametsoiek genero arrazoiengatik ere bidean utzi dituztenak askotxo izango dira. Falta eta... Badakizu Idoia hasi zala talde baten? Ui? Ai, Dios. Esaten dute mentxatean. Nor da. Ui. Dena ez izugu kontatuko, Idoia. Zu kontatu zerbait eta guk zerbait kontatuko dizu. Bergarako talde baten gehitu duten. Bueno, Bergarako, vale. Hori baino lehenago! Ui, historia bat baino gehiago daude. Idoia, konta iguzu, non hasi zen guztia? Ez da zuen inistuko baina, atzo egon nintzen pixukidiekin komentetan, sekule ez tala urten gai hau nire elkarrizketa baten. Eta beti, atzo esan notien, espero dut, inoz ez urtetie gai hau, eta... Keba, arro. Aizu, hemen streamingak hori dauka, hemen jendeari da entzuten eta ikusten, eta chat bat daukagu, eta chat erabili behar da, eta jendeak ondo erabiltzen du. Bai, Janirek esan digu, piano hori, Idoia, eta Gorka Santestoanek esan digu, hemen talde bat bazegoen, Bergaran eta lehenago beste bat. Bai, ostras. Orain kontatu. Hilko hostie, taldekuek, die kuadriako gainera. Taldia ditzen zen sustrai. Eta ginen, 12 urteko 5 neska, bai, bi trikitixa pandero, batzutan, gitarra bat, eta gero bi abeslari ginen. Nik batzutan hartzen den pianue. Eta hasi ginen 12 urtekin, Aramaixoko auzo bateko jaixetan abesti bat jotzen, badira 3 aste. Ze polita, Aramaixoko auzo bateko jaixetan, badira 3 aste jotzen sustraitarrak. Gainera, YouTubeen dau bidixue. Epa! Baina... A ber, Idoia, nik uste ez dagoela inork topau, ze Idoia Surmendi, ez da gertzen Idoia Surmendi, gertzen da Idoia. Idoia, zuk esan. Guzture laguna gara. Jartzea nahi duzun edo ez? Venga, ipini. Hemen dago. Musuat, Zara, Maia, Irati eta Leire. 819 ikustaldi dauzka, Bideo... A ber, bere gara izen zan. Emungen itxun kontzertu mordo bat, akordatan asko ginen agure residentzia batera, udalekuetara, eta holako gauz. Entzungo dugu, ba. Idoiak lotxa gutxiago sentitzeko igual guk ere kantatuko dugu gainetik diri. Igual hau zolo lotxa orduan. Orain txe, ikusi dut norden Idoia, nuen ezagutzen? Neskagarte bat ezagutu, 3 aste badirela, esango nuke bere begien, errazonik nautela, azken bidai hau ez duzizan. Ikusi Idoia da? Bueno, nahikoa dugu, Bueno, haze primiziak... Hauren espero, Txorien kanta atzetik, oso bukoliko da, Bai, bideonek dena dauka. Bai, egia esan... Dokumental baterako erabilgarria litzateke. Hombre, gero egin berda... Oso modan daude remember horiek, ez? Sustrai bueltan da. Ja tara dut, sekretue. Ja, jentik badaki. Bai, zuzenean ari gara. Hau grabazio bat balitz, oraindik negoziaketa bat posible litzateke, baina ez da. Hala ere, akaso begira, hemendik hasi, puztu. Bai, horregatxik arro nahuela esaten dut. Aizu Idoia, bigarren kantua eskatuko dizugu, eta ondoren balizko, etorkizuneko disko berri horren inguruan, gauzatxoren bat galdetuko dizugu, sorkuntza prozesuari buruz, baina orain pianorako bidea ingo duzu, zein izango da bigarren kantua? Balo kanta, izango da. Badoa Idoia Surmendi gure pianora bidean, lo kanta eskaintzera. Keep calm and bigarren kafea.
Xalo kanta bat entzuteko minututxo bat itxaron beharko duzu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 90. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Nik hartu diot, Wes Andersonen pixkat kosmo sortako nolabaiteko zea bat, zantzu bat. Bueno, pelikula indie gehiengoek daukaten zantzu hori, igual, ez? Osan entzaren, Juno bat edo... Indie filmeak edo film xaloak edo naif indie hauek badutela zerbait amankomunean. Bueno, ez dakit, batzuk dira personaje karakterizatuagoak, beste batzuk ez, baino bai... ez dakit, asko aldentzen da David Fincher batetik, ez da Hitchcock batetik, beste film askotatik eta beste estilo askotatik, badukate zerbait, elkartzen dituna indie, indie horren zabala da, orduan indie igual zabaltzen joan da. Baina, indie da independiente, ez? Entzun Naiz irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Laster Naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anuel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Kaixo, tesandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, ze lotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz eta mendikan mezu bat helarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goien klikatu botella eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxean eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nizunez jarraitzeko, ze ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster Naiz irratian. Zarramarra. Eta horrelako jaipa egin eta gero, orain bai, Idoia Surmendi nahi duzunean. Izarrik aldago itxasoaren beste aldean, eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean, zerua karnazten du
isiean. Kresalak busti ditu zure begiak. Itxasoari lo kanta bat, olatuen oiuek baretzeko gaua. Itxasoari lo kanta bat, ilargiak zainduko gaitu, egizulo lasai. Ilargiak zainduko gaitu, egizulo lasai. Lasailu egiteko momentua izan liteke hau, baina ez dizuegu hortan utziko, ze oraindik azken minututxak egingo ditugu Idoia Sormendirekin, gure entrevista gunera bueltan, eta galdetu behar diogu, esan da bezala, eta aurreratu bezala, oraindik iristeko eta denborarekin eta presari gabe etorkizunen irista espero dugun lan horren inguruan. Zelen aipatu diguzu, azken garaietan Idoia, lasaitasun ontatik eta sentitu duzula berriro konposatzeko ez dakit beharra, gogoa, baina ari zarela hortan aldatu da zure kantuak egiteko modua, duela 2 urteia estrenatu zen disko hartatik, hartara bidean ez dakit zenbat urtetako konposizioak biltzen ziren, eta orain bigarren diskoak beti dutez, temporalki beste realitate bati erreparatzen diotela. Bai, esan dozun bezala ondikon ez dakit, zer ez noz urtengo dan urten bierrekue, baina oin sortze prozesue uste dut izeten da biela behintzet intimu hau edo. Uste dut oin arte gona zela gehiago kanpora begire, eta oin banabil eta saiatzen nabil, alegin banabilitzen hortarako, barrure begiratzeko, ez? Eta bai letrak, bai musika barrutik urteteko. Ze interesegarria, ze gaur ez dugu sarraskirik egingo, ze esan dugun bezala ez da disko orkezuen bat hau, baino letri buruzko agian galdera batzuk eroriko dira. Eta kurioso egin zait orain esan duzuna, ze diskontako letrak bai iruditzen zaizkit nahiko intimoak. Eta ze kontzeptu batzuk errepikatzen dira, ez? Etxea, oea, familia oso presente dago baita, eta oso intimoak iruditzen zaizkit. Beraz, bigarren hau are barruagokoa balin bada, bueno, honekin bai ingo dugula. Lola Zugu Juri, letran inguruko galdera ematen nahi baduzu egin, ez dakit hor esan duzu igual galdera materioriko dela. Bai. Bale. Egiteko nahi baduzu, Baina galderak bakarrik etortzen dira, Ados. Bere bidea aurkitzen dute eta bere unea daukate. Bueno, Maria Osesek ere badu, bere pixua. Orain, galderak endo dizut? Bai. Horratik esan dizut egin nahi batzen hori egiteko? Bale. Egizu ba galdera? Alguien ez da berdina. Borragatik eginzuk, seguro zure hobea dela. Ez. Letra batzuk Maria Osesek idatzi zituen, eta nik kuriosidadez jakineko nuke nola dan elkarlan hori. Adibidez, hitzetan Maria Osesek... Hitzetan Xabigoana, justu. Begira. Maria Osesek aulkilokoa, Munstroa eta 25. artikuluaren. Nola izaten da elkarlan hori? Nola uzten diozu, ze, noski,
nik esan dut intimoak iruditzen zaizkidala, baino, kero, lau eskutara idatzita daudenean, edo hori, agian ez dakit zailago izango da, prozesu hori nolako izaten da? Bai, ez dakit zailago, baina bai da desberdine. Osea, azkenien elkarlan bat da, eta orduen bison artien erabakitzen dugu apurrat zelan izango dan sortze prozesu hori. Niri asko guztetan jat, eta asko disfrutau dute Mariakin sortu izen dutenien, eta sortzen dutenien. Usteot oso ondo elkar ulertzen garela, eta hori garrantzitsue da. Eta prozesu desberdine izen da abesti bakoitzien. Gogoratzen dut adibidez, Munstroa uste dia idatzitxe zauela, eta nik musika ipininotzen horrei. Uste dut nire musika aberastu itzen dela bere hitzekin, eta bere hitzak aberasten diela nire musikakin. Baina alderantziz behin izen dugu, 25. artikulu bison artien hasi ginen idazten, ideia zaparrada bateaz, eta ez dakit oso ondo zein zan galdera, baina... Elkarlan hori nola ematen den, baina garbi dago modu askotara. Bai, modu ezberdinetan. Eta nire zalantzetako bat hasieran zan, ia kanta horrek, berak idatzetako kanta horrek niriek sentiruko nitzun. Eta oin erantzune da baieskue. Osa, niretako horrek oso intimuek die eta niriekin ditut bebai. Baina, igual intimidade hori beste modu batera ikusten dut bigarren diska edo bigarren proiektu honetan. Kaso galdera askotan egin dizute, baina ez dut erantzune ikusi eta interesa daukat. Pianoan ala gitarran ari zara konposatzen? Ez que depende. Ni aztena zenien sortzen ja gutxi gora bera badakit zelan izango dan kantue amaieran. Ja entzuten dut banda, entzuten dut... Beraz, ahotsarekin ere konposatzen duzu. Bai. Orduen, pianuaz hasten banaz da kanta hori pianuaz izetie gure dotelako. Eta alderantziz. Egize da, banik pianu gehiago dominetan dutela, gitarra baino, aukera gehiago emuten duzela. Baina ez da izeten sortu pianuaz eta gero pasau gitarrara adibidez. Osa, aztenaz zuzenien instrumentuaz. Ez dakit erantzun duten. Bai. Eta desberdin sentitzen dituzu, ez dakit, kanalizazio horiek instrumentu bakoitzen, lehen emozio eta zaritu gara? Adibidez, nik atara aldot nire emozio bat oso errez, pianua jotzen bakarrik, abestu barik. Gitarra jotzen bakarrik ez. Esan duten agaitzik, nik azkenien pianue kontroletan dut, eta azkenien badakit dauket rekurtso gehiago edo ez dakit. Prozesu honetan, disko berri honetara begira, iristen denerako, jarri dozu zure buruari helmugaren bat, alegia, nahiko nuke honi buruz zerbait kantatu, edo nahiko nuke estilo honetan abestiren batekin, edo nahi dut hau edo beste, badaude gauza horiek zure burutik? Bai, indotolan eskema mental batia, eta ritmo desberdinek sartzie, baina batez be, barrutik idaztie, musikak ez duztain beste arduratzen. Egia egotea. Bai. Hori da nire erronka. Bigarren diskoen aurrean beti dago amildegi txiki bat, amildegi batzuk aipatu ditugu iraganean. Garbi dauzkazu gauza batzuk behintzat, ekoizleriek egongo den, musikariak zen izango diren, ez dakit horrelako kontzeptu batzuk argitu dituzu, oraindik diskoaren grabazio prozesu hori eta produkzio hori urruti ikusten duzu? Urruti xamarri ikusten dut, baina guztetan jatorri be buelta batzuken mutie, eta batez be, lasaitxasunez erabakitzen joetie, olako gauzak. Askotan, lehenengo dizkan behintzat ilun eta barren, pasau jaten, pilatu jatela apurrat dana ja amaiera aldien, eta hontan gurot danain astiru hau, baina hobeto, mimo gehiagokin. Uste dute disko berri hori orkestera datorrenean aterako ditugula, iraganeko erantzun hauek. Aber, nos, eta aber dauen diskuen. Nik espero dut baietz, baina, aber. Guk ere espero dugu baietz. Guk ere espero dugu baietz, idoia Zurmendi. Ego dugu kampaina. Ja, inspirazio etorten dan. Aizu, zin egin bezala, guk 5 minutu gutxiagotan libratu behar zintugun, ze badaukazu bidaitxo bat egiteko eta... Galdera oso garantzitsu bat azuz ego. Badauka, oraindik 40 segundu. Notak zemuz?
Ondo. Ondo, bale, Bai, ez da. espero baino beti. Ez, ikasketak eta hoi beti, ez? Hori da. Amonan etxea jute zanen, beti amonan Ikaslienaz, eta ikasle pixu baten bizinaz, eta... Vale. Etxekoak ere ondo? Oso ondo. Ondori zara jaten, behar duzu taperren bat edo zerbait? Bueno, eskertukot gure gozue. Bai, amonare etxea etorri zaren honetan. Idoia Surmendi, plazer bat, mila esker, eta aizu hirugarren kafe bat hartzeko aitzakia iritsiko da, inspirazioarekin batera, behar duenean, persari gabe, goxo, eta amonaren etxean bazkaltzera norbait duanean bezalaxe, lapikoan eta zu epelean eta goxoan sortutako diskoa izan dadila hori, eta etor zaitezela ona, gure pianoa berriro goxatzera. Hori da. Izan ondo. Mi esker. Entzule eta gu bagoaz Idoiaren kantu honekin, arratsaldeko 5 bidean, Goiure Zeizarandia, bihar arte. Bihar arte. Ez dago gartxot gurekin, baina mendik muixo handi bat, hor ez dakit mendian galduta musikarin artean da bilen hortara, eta zuri entzule beste muixu erraldoia, bihar arratsaldeko 4:05 minutuetan hementsi izango gara, plazer baduzu behintzat, naiz irratian, bigarren kafean, bihar arte, aio. Zeinen zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, aspaldi betidanik lekurik ez, eraikitzeko zerotik hasten den ezer. Merezi aukera bat, lau horma zarago doan etxe batera bizitzeko, zutondo baten epeltasun goxora itzultzeko. Zalantzaren lurraldean, oinak elkarrotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko arrezien, eta etengabeko muda baten bizirenei, herri hau denona da. Zuek gugara. Taze zaila den etxe bat sortzea, beste etxe guztiak hor daudenean, batzuentzat eraiki zen, baina denontza da lekua hemen, babestu dezagun elkar. Zalantzaren lurraldean, oinak elkarrotuta dantzatzera, kondenatu zituztenei. Paperezko arrezien, eta etengabeko muda
Keep calm and bigarren kafea.